psikometrizia gara da gozada bat. Amerikan aterako zate denok, esan ez, zin behar dala, psikometrizidadea, eh? Psikometrizidadea erabiltzen dian materialak, erabiltzen den dena, ez dago bideratua. Adies, horregatikan ez da jarri behar, psikometrizidadea gelan ez dira jarri behar printzesen kapak, eta ez dira jarri behar dira oial asko. Tardan, oialakin, oial mota guztiako oialekin adibidez, aurrak experimentatu dezakete, beraien identitate hori, eta jolastu dezakete. Zer nahi duten, nola jarri nahi duten nik, usitut gauzakain politak, mutila jantzita korrela oialekin, eta oi, bueno, pues jolaz horietan, jolazten dute feminidade ateratzea, besteak ateratzea, eta horan, ze importantea, zen jolaz libreak honetarako aukera ematen du. Tarduan, kolore eta testurako tamainak, jolaz simbolikoa baimentzea da superimportantea, eta gu gara eredu, nik uste hori ere importantea dala ere, bai. Konturatzea gu kontzientziatu behar dugula, baina gu gara eredu. Nire etxean, beti idatzen bali madu aita familian joaten garenean, pues hori erakusten ari gara. Aldiz, batek joaten bada eta beste atortzen bada, nahiz eta gogaz esan batzutan nire egiten dut, unpoko pakebean, nire egiten dut. Osea, guk ere eredua gara, orduan gauzoetan eta eskuntzan tagelan ere bai.